Kaixo guztioi, gaurkoan dokumentu batean irudi bat nola txertatu ikasiko dugu. Horretarako bi modu daude. Lehena, txertatu, irudia egitea izango litzateke, eta bigarrena, tresnakutxa honetan dagoen ikon honekin irudia txertatzen. Horrela egingo dut, baina biek berdin egiten dute. Txertatu irudia aukeratu eta gure ordenagailuan irudia non dagoen aukeratu beharko genuke. Nik adibidez, irudia karpetaren barruan dut. Ireki eta hemen kargatzen du. Nik hasiera batean tamainoa txikituko dio eta ojo, tutorial hau egiteko propietateak hobeto ulertzeko. Vale? Behin irudia hemen kokatuta gero, tresnakutxa berri honetako aukerak azalduko izkizu. Tresnakutxa lehen etzagoen, baina irudia sartutakoan aukera gehiago agertzen zaizkit. Vale? Ordenean joango naiz hobeto ulertzeko. Lehenengoa, ainguratza da. Ainguratzak esan nahi du irudi hori orrialdera ainguratu nahi dudan, ainguratu edo lotu, paragrafo batera edo karakterera. Horrek esan nahi du orrialdean aldaketak baldin badaude edo berarekin mantenduko dela, edo paragrafoa berago gesto badut irudiare jetxiko dela, bale? Kasu honetan paragrafo aukeratuko dut, ikusten zuen aingura hemen agertuela, paragrafo honi lotu diolako. Zertarako balio aingurak eta honek, adibidez, lerrokatzeko garaian, goran lerrokatzen badut, paragrafoaren goiko zatean lerrokatzen du. Erdian, paragrafoaren erdian. Vale, orrialde aukeratu banu, orrialdean izango litzateke. Ikusi dezakezuko dugu, orrialdea, eta erdian, zer da, orrialdearen erdian dago. Edo azpian, orrialdearen beko zatean. Ainguraketa honek zertarako balio du, adibidez, hau dena berago geste badut, ikusi dezazu irudi ez dela mugitzen. Zergatik ainguratuta dagoelako. Vale? Paragrafora ainguratuta egongo balitz, paragrafoarekin batera jetxiko litzateke. Vale? Nik oraingoz paragrafora ainguratuko dut eta lehenoko lekura egoko dut hasieran izateko. Vale. Horrengo aukerak hauek dira. Vale. Lehenengoak irudia jartzen du, baina bere alboetan testurik gabe. Ikusten duzu. Vale. Desagertu egin dira alboko testuak eta hor jarraitzen dute. Horrengoarekin, irudiaren bi alboetan edo gainean edo azpian testua sartuko luke. Hirugarrenak berdina egongo luke, baina egokitza optimoa batzutan alde batean edo bestan helioke testurik jarriko, bale? Irudia berak ikusten du ezkerrean edo eskubian nun komeni den izatea testua, bale? Hemen aldiz guk zehazten dugu. Eskuinean jartzen badugu, egokitu ezkerretik jartzen da, baina horrek esan nahi du irudia eskuinean egotea, eskubian jartzen dugu, bere eskubiko aldean ez du testurik izango. Berdin du hor egon, hor edo hemen egon. Beti eskuinean ez du zer egiko eta ezkerrean bakabitzen den testua. Honek alderantziz, bale? Hemen jartzen dugu, ezkerrean egongo da irudia eta eskuinean kabitzen den testu guztia. Hau normalean, ezkerrean aukeratzen badugu irudia gero hemen jartzeko da. Hemen jartzea gero ez du zentzurik. Bale? Bestela hau dena gutxagatuko litzateke eta horretarako hobeto da beste aukera hau erabiltzea adibidez. Eta azkenik, hemen dugun zeharkatu. Zeharkatu esan irudiaren atzean ere testua egongo dela. Argazki bat denean ez du zentzuri, baina segun eta ze irudi den edo transparentzia bat baldin badu edo, agian hau egitea komeni zaigu. Vale? Jarraitzen dut eta aipatu dudan bezala, hola jarriko dut, honek lerrokatu egiten du. Ezkerrean erdian edo eskuinean, beti bezala, edo goran erdian eta beran, baina beti ere paragrafoari dagokionez, bale? Orduan suposatzen da nahi, paragrafoaren erdian jartzen duela eta erdian jartzen dut, erdian. Vale? Xaguarekin aukeratuta ere mugitu daiteke, beraz hori guk ikusiko dugu nola kolokatu nahi dugu, baina hemen lerrokatzeko aukera ditugu. Urrungoa, irudi bat baino gehiago dugunean, edo aurrean zer ikusi nahi dugun zehazteko balio du. Adibidez, horretarako nik irudi gehiago sartuko ditut. Irudi berdina erabiliko dut hiru aldiz, baina beste irudi bat. Ikusten dugu jada bi ditugula, eta txertatu irudia. Aukeratuko dut. Markatu, beste aukera dut zegoenez, ez dut hor jarri behar dut, bale? Txertatu irudia. Bale, orain ja irudi ditut. Besteak atzean ditut horretik ez dira ikusten, bale? Bale, zertari aukera biltzen da? Adibidez, irudi hau hemen jartza dut horrela, eta hau bere gainean edo azpian jarri ikusteko da, bale? Hau hartu eta printzipioz hemen jartzen dut. Baina ez da ikusten, zergatik bere atzean dagoelako. Honekin aurrera eramango banu, bere gainean jarriko litzateke, bale? Honekin berdina egingo dut, eta ikusten duzu, nun dago, atzean, ez? Baina zenen atzean, bien atzean, horregatik ez da zer ikusten. Bat aurrera egite badut, horren gainean egongo da, baina honen azpian, bale? Eta aurrera ekartze badut honekin, goraino joango litzateke, bale? Hone balio du pausoka atzera joateko, 20 baldin badude, 19, 18, 17 postuan edo lehenengora direkto.
Eta honekin berdina atzeraka. Bat atzera emate badut, orain gorean dagoena bigarren postuan jarriko litzateke. Eta honekin azkena jarriko litzateke. Kasu honetan ni bigarrena jarri nahi dut, orduan bigarrena. Vale? Eta orduan hiru irudiak izango nituzke, lehenengo posizioan, bigarrengoan eta hirugarrengoan. Vale? Hirugarren aurrera ekarri nahi badut, nahikoa da, ekarri aurrera egin eta beste guztiak atzean sartuko dira. Vale? Gogoratu beti botoi honekin atzera egin dezakegula, vale? Nik hau ezabatuko dut, hau ere ezabatuko dut, eta urrengo aukerak azaltzen jarrituko dut. Espero dut ulertu dela posizioen asunto hori. Vale. Urrengo aukerak ja irudia politago jartzeko edo dira, vale? Lehenengoak kokatzeko diren eta hauek ja itxura bat emateko. Hemen ditugun ertzak ditugu lehenik eta bain. Aukeratu dezakegu irudiak goran beran onun nahi ditugun ertzak. Kasu honetan lau alboetan. Vale. Urrengo aukera ertzoien estiloa, adibidez marra doble nahi dudan. Vale. Behin hori aukera dutakoan, ze koloretako marra den, adibidez berdea jarriko dut, eta gero marra eta irudiaren artean ze kolorearekin bete nahi dudan. Kasu honetan ez da asko nabarituko, baina jarriko dut kontraste bat, eta gero ikusiko dut zehazki zertarako zen. Hemen ikusten da pixka bat, utxune hori nola bete duen, baina gero egindako aukera batekin hau ikusiko. Urrungo aukerak hemen dauen filtro hauek dira edo iragazkiak. Adibidez, lehenengoak alderantzizkatu egiten du eta kolorea, ikusten du da. Kamara zarretako negatiboen antzeko zerbait egiten du. Hemen ditugun aukerak, anitza dira, nik ez ditut kontrolatzen gehiago, irudi edizioan gehiago erabili izan ditu delako, baina jakin hemen daudela, irudiari propietate ezberdinak emateko, bale? Esaten dizuetan bezala, aukera ezberdinak dira, hor daude, eta nik ez ditut gehiago kontrolatzen. Urrungo aukera, hemen ditugun hau dira. Gris eskalan jartu dugu, irudia, ikusiko da gris eskalan. Hau da, txuri beltzea, baina grisak ere erabiliz. Bigarren aukeratzea dut, zuri beltzea, baina zuri eta beltza bakarrik erabiliz. Eta azkenik, urmarka ez da oso ondo nabaritzen, baina da transparentzia estiloko zerbait, eta hau erabiltzen da dokumentu batzuk izaten duten firma hori ez kopiatzeko eta horiek dira urmarkak. Vale? Zegoen bezala utzin, eta urrungo aukeretara joko dut. Urrungo aukera mozteko erabiltzen da, bale? Irudia moztu egiten du, adibidez nik hau hona ekartza dut, irudi hori ez da txikiagotuko, baizik eta moztu egingo, bale? Ikusten da, zati guzti hori desagertu egin da. Ez da zabalera txikitu dio dela bakarri baizik eta irudia bera ere aldatu egin da, bale? Ni uste ulertzen dela. Eta hemen ditudan urrengo aukera hauek alderantzizkatu irauli vertikalean edo horizontalean. Ispilu efektu egiten du. Honi ematen diot, hanka goran jarriko dira, eta bestera lehen bezala, edo ispilu efektua eta beste aldera begira jarriko zaigu. Vale? Kasu hauetan irudia aldatu egiten da, ez da irudi originala. Vale? Baina jakin hemen badagoela aukera hau egiteko. Hauekin aldiz, biratu egiten da. Irudia berdin-berdin jarraitzen du, baina biratuta. Baina beti ere, lehen gauza bat alde batean batzegoen, orain alde berdinean egongo da. Vale, eta honekin beste aldera. Eta azkenik, nera librean biratzeko aukera dugu. Hau da, hemen aterazizkigutan puntu berde hauetan klik eginda, fletxa honekin mugituz, ni nahi dudan graduak biratu beltzatek, bale? Ikusten zu hau egiterakoan, oran ikusten dela lehen aukeratu dudan more hori, bale? Nire zait asko gustatzen, nahi goko nuke markoa irudiarekin batera mugitza, baina ez dakit zehazki arrazia, baina LibreOfficeek horrela jokatzen du aukera honetan, bale? Hau dira propietate nagusiak, baina jakin eskubiko botoiarekin klik egin ere aukera gehiago ditugula. Hau denak hor dituguna dira, bale? Antolatu aurrera ekartzeko ziren, lerrokatu erdian, ezkerran, hauek goiko barrako aukera bertina dira, baina propietate atalera jota naiz, oraindik eta gehiago daude. Vale? Lehenengoan, irudia irauli edo biratzeko aukera. Vale? Hemen ditugun berdinak, baina aukera gehiago edo bisualagoak. Moztuko egiten duena da, irudiak hemen aukeratu dudan mozteko berdina, baina ja zentimetro zehatz batzuk aukeratu ditzaket, bale? Edo portzentai batzuk. Hemen egin daitekena da batetik irudia moztu, edo bestetik irudiaren tamaina aprobetxatuz zati bat kentzea. Zati bat kentze bat diogu beste guztia ampliatu egingo da eta deformatu egingo da. Baina hemen aukera gehiago ditugu. Bestan moztu zuzenean. Normalean kanpoko aukerarekin nahikoa da, baina jakin hemen aukera gehiago ditugula. Ertzai dagokienez berdina. Balean aukeratu ditugun propietateak hemen ere badaude, baina hemen gehiago ateratzen dira. Adibidez, betegarri hau, gehiago igotzen badut, zentimetro batera adibidez, ikusten duzu, irudia eta ertzaren artean tarte bat egiten duela, eta tarte hori nik hemen aukeratu dudan koloreko izango dela.
Vale, propietateekin jarraituz, area, hemen kolore hori zein den aukeratuko nuke, pantalla printzipalan egiten zen moduan. Gardentasunak, irudiari edo areari gardentasun bat ematen dio. Hau da, kolore hori fuertego edo suabego ikusiko den. Vale, makroa saltatu egingo dut, nik ez dut oraindik sekula erabili, eta gero hemen gehiago ditugu. Mota egiten dut, irudiaren zabalera eta altuera zehaztu ditzak. Eta adibidez, irudia zehazki 7 zentimetroko izaten nahi badut, hemen jarri beharko nuke. Baina, gogoratu hemen oso aukera garrantzitsua da, eta mantendu proportzioa da. Vale? Hau ez badugu aukeratzen, nik altuera 7 zentimetrora igo dezaket, vale? Baina, zabalera lentzegoen bezala geldituko da. Vale? Aldiz, mantendu proportzioa egiten badut, utzi egingo dut eta berriro egingo dut, aukeratuta nuelako kolorea, tamainoa barkatu. Hemen mantendu proportzioa egiten dut, hemen 7 aldatze badut, ikusiko duzu hau ere automatikoki aldatuko dela. Zergatik irudia ez deformatzeko, bestela irudia deformatuko iltzeuke. Kokagunea nahi aipatu dudana, bazkarretik zeta arte nahi dudan edo goitik zeta arte nahi dudan. Hau pixkat aukerekin jolastea da, baina eskuz ere egin daiteke xaguarekin, baina kokagune zehatz nahi badugu hemendik egingo litzateke. Eta bestetik ainguratu lehen esan duena. Paragrafoari ainguratzen badut, gero paragrafoa gesterakoan berarekin jetxiko da. Horri aldearekin egiten dut, horri aldearen azpian, gainean, edo gu nahi dugun lekuan geratuko litzateke. Oraingoz, hola utziko dut. Aukeren artean, irudiari izen jartzeko aukera dago. Alternatiboak esan nahi du, irudi hori desagertze bada, eta zerbaitegatik ez bada agertzen, testu bat agertuko da. Adibidez, noa tirapu, jakiteko hor berez irudi batek joan beharko lukela, beste aukerak, oraingoz ez dut uste baliagarria zaizkigunik. Hor daude, baina aurrera azalduko dira. Egokitu, lehen aipatu dudana, zeta artetan nahi dudan, eta hemen dago gauza interesgarri bat, eta tarte hau da, Adibidez nik irudia jarri dut, eskuinean eta ezkerrean testua izan dezala, baina adibidez hemen 0,5 zentimetro baten badizkiot, ikusiko guzti pasako den, hemen gutxiago emango diot ikusteko, zer gertatzen da, testua eta irudiaren artean tarte bat uzten dola. Hori ez badugu egiten, lehentzagoen bezala dena pilatuta dago, nik uste askoz ere txukunago gelditzen dela horrela. Eta propietateekin jarraituz, azkeneko fitxara iritsiko gara eta hiperestekan. Hiperesteka da, irudi horretan klik egiterakoan zer irekin nahi dugun. Adibidez, dokumentu bat irekin nahi badugu, harakatu eta gure ordenagailuko dokumentu hori aukeratuko genuke eta ireki. Orduan, hor gainean klik egiterakoan dokumentu irekiko luke. Edo webgune bat irekin nahi badugu, hemen webgunearen helbidea jartza nahiko izango litzateke. Ados emango diot eta guen seguraski hori ez da zer aldatu, baina lehen aldatu izkiodan propietateak hola agertuko dira. Ikusten duzuen bezala, irudiekin milaka aukera daude, baina nik uste aukera nagusiak nahiko argi geratuko zirela. Besterik gabe, ondo izan.